azkenen lehenengo taldia intziana pixka sartzea mundion eta gitarra ikastea edo garrantzi asko ikizuen bai Guns N' Rosesek eta baita Whitesnakek. Beti ukiet asko gustatu zaiten diskoa izan da Dire Straitsen Live on the Night. Gala kontreke ni oso Knopfler zalia naizela eta partek ere bai hor dago pedalestilat jotzen Paul Franklin musika horiek asko jarretzen ditu. Ni memoria akatenetikan lehenengo abestia gustatu izan zitena txiki-txikian izanen Urbil eta Txomin Artolan direktoko, Oinarbiko direktoko Txuriko operatuko nuke. Nik izan askoen letretan fijatzen, egile esateko, baina beti gustatu izan zedak, ze biolentzi eukitzeiken letretan Extremoduro, ze bai Robek eta Manuel Txinaton poemak eta letrek. Nik ere du bezala batez bi gitarro jolez ezkat eta oso urrutira joan gabe bat Gernikako batiz, eta bestia berez Bergaran jaio dan Fran Iturbe, baina hor da bilena Ameriketan. Gustu aldetik da, bai soinua, gustua, estilua zegoen da asko gustatzen. Alde batetik bluesan polua eta beste aldetik pixka poperu hauan polo hori asko oso zalien naiz horrena. Ordu asko kotxen botatzen dut, orduan disko beste egin ez dut. Eta gustu asko. Eta gero hortaz aparte, streamingen entzun izatet, dezente baita. Lekun bajotzeko eta magiko izan degena, etzako lehenengo aldia joitena proiektu baten serioa izan nuana izun auk talden, kitako talde jedi bat. Hor Torreberri gaztetxean estrenatu ninduan, mendeko itxuan onduan, eta kude goitara, baina hori, mendeko itxua beti dukit horretak. Eta bestalde, markatuko nuke batezbe dokan jundituken kontzertu asko, eta batezbe azkenengoa jundala Lauroan Agur kontzertu bezala. Generalen, edozein lekola ezakat berezi bat, baina aipatuko nuke zarutzea juten ni zarutzarra nintzen bezala Zarauzko Putzuzulo gaztetxea aurre ikusi ditula, adibidez lehenengo kontzertua Humus, eta jarrizan konpainia igualakin bi kontzertu izan ditu politiak edo desente harritu nindunak. Azteko tokan, zigarroz ikustea jungintuan, eta brutala. Eta gio beste baten Euskalduna jauregilean, Olinba bota genean ez genialako kanta bat behar ezautzen, eta Ismael Serran ikustea jungintuan, eta brutala, oso latza. Ez zekitzeazki izan nuen Andrea Bocelli disko bat, o Ildibona. Asko, olako popera antzeko asko entzuten nien txikitan koro niltzen ninduelako. Duela gutxi joan ninduan, kotxeako hor Arsenala eguneratzea eta hartu nilan Ed Sheeranen D-Byte diskoa topatu nun eta gio bestia izan zen The Shadowsen kolekzio bat.